Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta, kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta, BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Udan gaude, horren seinale da ni egotea hemen, saio laburragoak egitea adibidez, horren seinale da nabari den oporgogoa, eta eguzkia eta ondartza giroa esan behar nuen, baina oso posible da norbait hau entzuten ari denean leioti begiratu eta kriston eurizaparra da ikustea, baina eurizaparra da horretan norbait txankletetan korrika ikusten badezu, uda da. Ez? Hori da. Zu horietakoa zara, uda hasieran txankletak edo sandalia jantzi eta uda osoan berdin dio segiro egiten duen kentzen ez dituen horietakoa? Bai eta ez. Gaur adibidez, txankletan jaztekoan itzan, gainera ez, pixka bat girotzeko podcast hau, baina ikusi dute hori zaparra da erizuela eta orduan zapatilak. Eta ez zara usartu. Baina bai. Eta dago jendea zituena kentzen, Berandu hasten naiz, baina gero kostite zait kentzea eta horaiteke azaro hasieran txankletekin. Bueno, esan dugu. Lehen neoprenoa izan zen lehengo astean eta txankletak. Bai. Hau da... bestela esan da, historiako oinetakorik zaharrenak dira txankletak. Txankletak. Bai, ez gaur egun gogomazkoak, baina oso antzekoak. Uste baino zarragoak. Bai, kontua da iaz, 2023ko udaren amaieran, Hego Afrikako Witwatersrand Unibertsitateko ikerlariek oinatz fosilizatu batzuk aurkitu zituzten, lurmuturriri inguruko hondartza batean. Oinatz esan dut, baina igual zuzenagoa esatea, oinetako arrastoak zirela aurkitutakoak, ez? Ikusten baita arrasto hoiek usteko oinaren eta lurraren artean zola moduko bat zeukatela, ez? Ez zirela hori behatzak eta markatzen. Arrastoiek datatu zituzten eta ikusi zuten erdi paleolitoan eginak zirela, ez? Arrastoiek eta horrek esan nahi du duela 75.000 edo 150.000 urte inguru. Gutxi gora bera. Bai, azkenean hori, zaila da, ez, gehiago zehaztea. Tarte hori, garai hartan inguru haietako ondartzetan arroka eta harri zorrotzak omen zeuden eta oinak babesteko erabiliko zituztela pentsatu dute adituek. Eta horrek hankaz gora jarri du, ez? Orain arte ustezena, Afrikak Europari irabazi dio oinetakoen txankletaz gora. Bai, hori da. Kontua da, bai, orain arte aurkitutako oinetako arrastori zaharrenak, hau da, oinetako materialez, arrasto materialak, Europan aurkitu zituzten eta 6.000 urte inguru dituzte. Egia da, badaudela beste arrasto batzuk, beste oinatz batzuk, 30.000 urte inguru dituztenak, eta oinetakoek eginak izan zitezkeenak, baina oinetakoen materialen arrastori gabe. Horrek zuk esan bezala, esan nahi dut, duela 1.000 urte inguru, duela 1.000 urte inguruko arrastoiek, hori ez, oinetakoen erabileraz orain arte uste genuena, hori, aldatzen duela goiti bera. Desde hace rato, cuando ustedes llegaron, ya estaban las huellas de nuestros zapatos. Se robaron hasta la comida de gato y todavía se están lamiendo el plato. Bien encabronado con estos ingratos. Hoy le doy duro a los tambores hasta que me acusen de maltrato. Si no entiendes el dato, pues te lo tiro en cumbia, bossa nova, tango o vallenato. A lo calabo y bambú, bien frontú, con sangre caliente como Timbuktu. Estamos dentro del menú. Hego Afrikan ere, ez da oinetakoen arrasto materiali geratu, ez? Hau da, horregatik ezakigu, larruz eginak zeuden, enborazalez edo zerez eginak zeuden, ez? Baina, adituek uste dute gaur egungo txankleten antzekoak direla.
ez? Erabiltzen zituztela. Bai, behaztartean, ez? Tira Hawaiiana horietakoak, hori esan berrizun, ze txankleta mota. Bai, horien antzekoak. Zehazki, hori jakin zuten, ze San Herriak, boskimanoek, aspaldi, ez? Tradizionalki erabiltzen dituzten txankleta moduko batzu dira, ez? Hori, zuk esan duzun Hawaiiana horien antzekoak. Eta ikerlariak egin zuten azan, Hego Afrikako hondartzetan, oinetako haiekin, hainbat froga, ez? Hainbat marka utzi zituzten, eta oinat zaharrak eta berriak konparatuta ikusi zuten oinatako zaharroiek, duela 1000 urtekoek, boskimanoen txankleten oso antzekoak izan behar zutela. Hau da, ikusita presioan hon egiten zen, ez? Nun zapaltzen den eta, hori ondorio izatu zuten. Eta, beraz, gizakiak uste baino askoz denago hasi zirela, ez? Oinetakoak erabiltzen, esan nahi du horrek, eta gainera, oinetakoiek txankletak izan zirela. Samba da Bahia, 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 samba da Bahia. Maria nega bebê, você sabe o valor do djembe. Você tem a mão calejada. Eta txankletetatik sandalietara, eta sandaliak aipatuta, sandaliak edo sandaliak, nola esaten da? Ez daki, sandaliak. Sandaliak, bale. Nire txan sandaliak. Beste fenomeno batez hitz egin behar dugu, sandaliak eta... Galtzerdiak. Galtzerdiak. Binomio hori. Alde edo kontra. Abominazio hori. Alde edo kontra. Gero esango dizut. Sandaliak ere, historiako beste oinetako mota zaharrenetarikoa dira, ez? Badago esan moldea, ez? Kristok sandalia galdu zuen tokian edo, ez? Bai? Bai. Gaztera estraten dea gehiago hori, Ja, abian. Zeu urruti dagoela esateko. Bai? Bai, Jesu Kristok sandalia galdu zuen tokia esatea. Beti ikasten da, gauza berri bat. Bai. Orduan, sandaliak eta galtzerdiak batera erabiltzeko ohitura hori asko ze berriagoa iruditzen zaigu, baina eta iruditzegu hori ez, giriek, alemaniarrek, inglaterrakoek, iparraldetik datozen turistek, duela markada gutxi batzuk asmatuko zutela, ez? Baina ez, kombinazio hori antzinaroti dator. Ez zaie beraiei okurritu, zitea ona. Ez, erromatarren garaiti dator, eta erromatar legionarioek asmatu zutela edo esan daiteke. Legionarioek koliga izeneko sandaliak erabiltzen zituzten, ez? Beilarruz egite zituzten eta masan ekoizte zituzten. Zolan geruzalodiago bat jartzen zieten, gogorrago bat, eta hiltzez lotzen zuten hori. Gaina, oinetako gogorrak izan behar zuten, oinez hainbeste kilometro egiteko, ez? Eta imperioa zabaldu ala, edatu ala, gehiago. Imperioa iparraldera edatu ala gainera, gero eta klima hotzagoak ibili behar izan zituzten legionarioek, eta horregatik udones izeneko artilezko galtzerdiak erabiltzen hasi ziren sandaliekin batera. Otzetiba besteaz gain gainera, galtzerdiek sandalia gogorrek egindako urratuak saiesten ere laguntzen zuten, eta hori badakigu, ez? Sandaliak nolako urratuak egin ditzaketen. Bai, hori bai. Nik alare erromatar bat irudikatzen hasten naizenean sandaliekin eta galtzerdiekin, zerbait estetikoa irudika dezaket. Giri kontzeptu horren barruan biltzen duguna irudikatzen hasten naizenean beste... Ez dut hain asunto estilosoa irudikatzen, ez dakit. Garbi dago, binomio hori edo ez, lotura hori sortu zela arrazoi praktikoagatik eta ez estetikoagatik. Ulertzen dudan ez, zu kontra zaude. Bai. Ni ere kontra nengoen, baina esan behar dut azkeneko urtetan inguruan daukat pertsona bat estilo handiarekin eta gustu handia daukan jazteko eta kombinatzen dituela biak eta harrigarrikino. Ondo. Neri, gustatu zait. Nik esan behar dut kontra nagoela, baino ikusi duela nire burua hori egiten. Hau da, kontra zaude, baino egiten, praktikatzen duzu. Bai, ikusi dut momentu batean hotzagatik galtzerdia jantzi eta gainetik txankleta jazten, eta naiz tamina egin bihotzean. Eta ikerketan ibili naiz, eta orain dela 2 urte Diorrek jarri zuela modan ikertu dut, eta ikusi ditut famatuak, euskalo zema balio duten galtzerdi eta txankletekin hori ere bai,
kaletik lasai asko eramaten. Esan behar dut, Diorre baino lehenago M.P. erabiltze zituela, estilo handiz eta gustu handiz. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.